Bueno, ba, esaten nuen bezala, Araba eta Bizkaiako diputazioetako aurrekontuak aurrera ateratzeko Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Popularraren arteko negoziazioetan gure ustez ikuskizun tamalgarri bat ari gara bizitzen, ezta, komunikabideen bitartez. Batak besteari erantzunkizunez jokatzeko deia egiten dio, batak besteari zer saltzeko daukan edo gogoratzen dio, ze kromo daukan trukatzeko moduan, baina ez batak ez besteak, ez PNV-ek, ez Alderdi Popularrak ere, ez diote inungo momentuan erreparatzen herritarren egiazko eguneroko arazoei. EAJ-ko eta PP-ko bozeramalei entzunda oso argi geratzen zaigu, beraien helburua aurrekontuak nola edo hala aurrera ateratzea dela. Ez diote inundik ere edukiei eta batez ere arazoen soluzioei aipamenik ere egiten. Bien bitartean, Eusko Alderdi Jeltzaleak badauka beste kezka bat, kezka potoloa. Eusko Jaurlaritzako aurrekontuak aurrera ateratzeko lagun bila dabil, eta horretarako Alderdi Popularra ez da bazkide baliogarria, badakizue bien arteko botoek ez diotela gehiengo nahikoa ematen eta legebiltzarrean. Eta horretaz jakitun, PSE limurtzeko bideari ekin diote, sedukzio bideari, eta bai jeltzaleek eta bai sozialistek, elkarri mezuak bialtzen dihardute egun hauetan. Baina hemen ere berdin gertatzen ari da. Kasu honetan ere, edukietaz eta soluzioez, ez diegu aipamenik ere entzuten bi alderdi hauetako bozeramaleei. EAJ-ak eztabaidarako oinarririk oraindik ez duelako jarri. Horregatik besteak beste. Eta lan hori amaitzea alik eta gehien atzeratzen ari delako. Horregatik Euskal Herria Bildutik kezkaz jarraitzen ari gara ustezko negoziazio prozesu hori, prozesu esperpentiko hori, aurrekontuak direlako izan ere gizartearen eta herritarren arazoei irtenbideak bilatzeko tresna funtsezkoena eta eraginkorrena. Proiektu edo ideologia politiko batek proiektatzen duen gizarte eredua gauzatzeko modurik esanguratsuena. Aurrekontuetan ikusi egiten da norantza edo norabide politikoa. Eta gaur egun bizi dugun krisi ekonomiko gordin honetan, aurrekontuen osaketak eta edukiak lehenengo mailako kezka izan beharko lirateke alderdi politikoentzat. Batez ere instituzioen kudeaketan ari diren ordezkari politikoentzat. Baina EAJ-ak eta Alderdi Popularrak neurri batean PSE-ek ere bai erabaki dute eta herritarrei ulertarazi nahi diete aurrekontuen edukia ez direla garrantzitsuena. Horretaz ez dute berbarik egiten. Aurrekontuak eduki edo ez eduki, hori omen da, kuestioa eta hori omen da garrantzitsua bere horretan. Aurrekontu horietan zer jasotzen dan edo jaso gabe zer geratzen dan hori aintzat hartu gabe. Bestela ezin da ulertu EAJ-ak erantzunkizunez jokatzeko egiten dituen etengabeko deiak edo musutruk astentzioaren alde egitea gobernuan ez dagoen erakundetan, gainontzeko indar politikoi eurekin ere jokabide bera izateko eskatuz edo, berriro ere kromotruke jokoaren irudia. Euskal Herria Bilduk oso bestela ulertzen du erantzunkizunez jokatzea. Beste gauza bat da erantzunkizunez jokatzea. Aspaldiko langabezia tasarik altuenak ditugunean, herritar da familia asko eta asko prestaziori gabe geratzen ari direnean, eta etxean inolako diru sarrerarik ez dutenean, pentsioak izosten ari diren bitartean, edo botikak ordaintzeko neurriak hartzen dituztenean, hau da, herritarrak behar edo premia gordinenean daudenean, gure ustez erantzunkizunez jokatzea da aurrekontu sozialak, aurrekontu solidarioak osatzea, edo hoiek osatzeko bultzada ematea. Herritarren beharrak asetzen laguntzeko aurrekontuak bideratu. Hori da erantzunkizunez jokatzea gure ustez. Eta horixe da, hain zuzen ere Gipuzkoan egin genuena. Eta horixe da, hemendik aurrera ere egingo duguna, ordezkaritza daukagun instituzio guztietan, lurraldekoak izan edo autonomia erkidegoan izan.
EAJak eta PPek eta badirudi sozialistak joko berean sartzeko asmoa dutela, bestelako premisa batzuk dituzte. Aurrekontuak aurrera atera behar dira, horixe da, beraien bandera, nola edo ala atera, kromo trukaketa, ez gehiago eta ez gutxiago, zuk niri babesa eman hemen, nik zuri emango dizutan, eta bost axola zaie jeltzaleei eta popularrei herritarren arazoi soluzioak bilatzea. Berdin zaie. Aurrekontuak aurrera atera behar dira, herritarren aurrean akordioetarako gaitasuna eta kudeaketarako gaitasuna erakusteko atera behar dira, politikaren lana eta egitekoa desbirtualizatzeko disimulurik gabeko aleginaren aurrean gaude. Inolako maskarari gabe ari dira jada joko maltzur horretan. Baina egunotan egiaztatzen ari garena, honako hau da, botere kuotak direla, banatzen ari direna, eta EAJ bere burua kudeaketaren, akordioaren, txapeldun bezala, behin eta berriro agertzen saiatzen den alderdi hori, ez dauka akordioetara iristeko eta kudeaketarako gaitasunik. Eta hori ikusten ari gara Araban, hori ikusten ari gara Bizkaian, eta hori ikusten ari gara momentuz Gasteizko aurrekontuei begira ere. Gurekin behintzat ez dute egin aleginik, txikiena ere hitz egiteko. Oraindik ez dakigu aurrekontuetaz ezer. Ez da pintzelada lodietan bada ere. Beraz, gezurra da hitz egiteko akordatzeko aleginetan ari direnik. Euskal Herria Bildurekin ez behintzat. Akordioren bat lortuz gero, eta murrizketen bidez herritarren eskubideak zapaltzen ari den alderdiarekin, horrekin, egingo du EAJak, hori ikusten ari gara, Bizkaian eta Araban. Euskal Herritarron eskubide sozial eta laboralak oraindik eta gehiago ondoratuz, prekarizazio mailan oraindik eta gehiago sakonduz, eta beraz akordioaren eta erantzunkizunaren izenean zer gertatuko da ba herritarron bizibaldintzak oraindik eta gehiago ondoratzeko konplejurik gabe agertuko dela Eusko Alderdi Jeltzalea. Azken batean, jeltzaleek eta popularrek gizarte eredu berbera partekatzen dutelako. Horren guztiaren aurrean eta bukatzeko dei oso zuzena egin nahi die Euskal Herria Bilduk erakundeak kudeatzen ari diren beste alderdi politiko guztiei. Jokatu dezatela benetako erantzunkizunez, jokatu dezatela herritarren eguneroko arazo larriak aintzat izanda eta arazo hoiei soluzioak bilatuta. Ta ez bestelako interes norbere partiduaren interesei begiratuta. Premisa hoiekin jokatuzkero eta benetako aurrekontu sozial da solidarioak aurrera ateratzeko prestutasuna izan ezkero, dudarik ez dezatela izan, Euskal Herria Bildu elkarlanerako eta akordioetarako prest izango dela. Baina, helburua baldin bada, herritarren eskubideak urratzea, herritarren bizibaldintzak ondoratzea, eta murrizketen bidei eustea, orduan argi izan dezatela baita ere, aurrez aurre izango gaituztela.